Nik euskaraz irakurriko dut, prentsa barra eta gero Carmelo Litzan bidez. Baterako prentsa barra. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioa eta dute Gipuzkoa CGRG. 2013ko urriaren 3an, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioaren zuzendaritzak eta dute Gipuzkoa CGRGko ordezkariek sinatutako akordioaren ondorioz, non 2 hilabeteko epea jartzen baitzen akordio batera iritsi eta bi aldeek lortzen zituen kontratua adostasunez amaitzeko, gaur 2013ko azaroaren 13an, asteazkena, akordio hau lortu da. Amaitzea formalki bi aldeen arteko kontratu harremana eta ondoriorik gabe uztea Zubietako erraustegia eraikitzeko proiektua. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak UTE Gipuzkoa CGRG-ri honako zenbatekoa ordainduko dio. 103 eraiki gabe geratu den zatiaren lortu gabeko irabaziengatik. Eta 103 CGRG-k proiektatutako planten ustiapenaren 5 lehenengo urteetatik. Eraiki gabe geratu den zatiaren lortu gabeko irabazien ondoriozko ordainketa 6.680.000 eurokoa da. Ustiapeneko 5 lehenengo urteen ondoriozkoa berriz 1,5 milioi eurokoa. Ondorioz, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak UTE Gipuzkoa CGRG-ri ordainduko dion zenbatekoa kontratu amaitzeagatik eta Zubietako erraustegia eraikitzeko proiektua bertan behera uzteagatik 8.180.000 eurokoa izango da. Akordio hori, bi aldeek erakutsitako borondate onari esker lortu da. Gipuzkoarron mesederako lan egiteko bion jarrerari esker. Mila esker, orain Carmelo hartuko du hitza.